Zergatik sortu zen ikastolak, kanpora irtenik denak, herriarekin egin nahi ditu bere aldarrikapena. Aitona amonek lan egin zuten ikastola sortu arte, ni ikastolan hasi nintzela badira 11 urte. Aurrezkuntza eta lehen hezkuntza jadanik sortu dituzte. Nik 16 urte bete arte hemen jarraitu nahi nuke. Beasaingo ikastolan hasitako ikasketa eta heziketa prozesua eten eta beste herri batera joan behar dute. Naturala eta beharrezkoa da debea izatea. Hemen hartzen da onzan jartak dioen eran, Beasaingo ikastolan hasi eta hezi nahi dugu. Eta Beasaingo ikastolak debe eskaintzea beharrezkoa da. Proiektu hau aurkezten dugun momentuz egiten ari gara da ikasleen eskubide bati bidea jarri. Bide hau posible baldin bada, orain arte lana egin duena esker da, eta gehien bat ikaslei esker. Azkeneko urteek erakutsi dute, Beasaingo ikastolak bere tokitxoa egin dola Beasaingo gizartean.